Orea Merkatari elkartarekin elkarlanean aritu gara urtero moduan. Horregaitik, merkatariek martxan jarri dituzten ekimenak, udaleko aurrekontuen bitartez bultzatu nahi izan ditugu horrekin. Tokiko merkataritzarekin dugun konpromisua indartuz. Gabon hauetan, bilagonak argituta egon diren eremu berriak izango ditu. Udaletxea argiztapena izango du. Mintzola eraikinak ere duen berezitasun eta kokkapenagatik Gabonetako argiztapena izango du. Bestalde, aurretik, aipatu dugun moduan, aurten elkarbizitza eta tokiko merkatuen sustapena lortzeaz gain, megafonia bat ezarriko da herriaren erdialdean bertara gerturatzen denak, Gabonetako abestiak entzuteko aukera izan dezan. Eresargi eta eresargi txiki urtero eskaintzen duten Gabonetako kontzertua azpimarratu nahiko nuke. 2 kontzertu eskainiko dituzte. Lehena, abenduaren 16an, larunbat arratsaldeko 8:00 gutxitan, Bilabonako elizan izango da, eta bigarrena berriz, hurrengo egunean, hilaren 17an, Amasako San Martin de Tours elizan izango da. Familiarteko publikoari dagokionez, 17an bertan magia ikuskizuna eskainiko da Gurea Zineman Oliver eta Ebaren eskutik. Hilaren 20an, Bilabonako elizan gospel kontzertua eskainiko du The Lord taldeak, Iñaki Miguel piano jolearen eta Ainhoa Egiguren abeslarien eskutik. Dohaineko kontzertua izango da, egun bat beranduago, Santo Tomasetan, arratsaldeko 6:30, Logatzu Musika Eskolako kideek beste kontzertu bat eskainiko dute Gurea Zineman. Honako hau ere doakoa izango da. Eta hilaren 24an, Gabon gauan, Olentzero eta Mari Domingiren etorrera ospatuko da. Zunbeltz elkartea izan da etorrera antolatzearen arduraduna. Aldi berean, urtarrilaren 5ean, erregeguneko desfilea antolatu duen gurasoak ere eskertu nahiko nituzke burutzen duten lanagatik. Bestalde, zineman, Jumanji generoko proiekzio bereziak antolatu ditugu abenduaren 22an, 23an, 29 eta 30erako.